eta azkenengo eztabaida Nafarroako Parlamentuko eztabaidaren inguruan, gure gogoetak azaltzeko helburua dauka prentsaurrekoa. Erkidegoaren egoeraren buruzko eztabaidak Nafarroako etorkizunari begira kontuan hartzeko ondorio nabarmen batzuk utzi ditu. Gure ustez, 3 nagusiki. Lehendabizikoa, UPNko gobernuaren bakardadea eta Yolanda Barcinaren ezintasun politikoa, ekonomia berpiztu eta langabezia gutxituko dituen neurriak planteatzeko. Bakardade eta ezintasun honek ez du batere laguntzen gainera inbertsioak eta ekintzaileriak erakartzeko. Mesfidantza sortzen du. Agerian gelditu zen baita ere, Bildu eta Ezker Abertzalearekin duen obsesioa. Aieteko konferentziaren ondorio agostu eta erakundeak hartutako erabakiaren berri ez balu bezala jokatzen jarraitzen du. Badirudi, herri honetan sortutako aukera eta egoera berriaz ez dela jabetzen, edo bintzat ez zaio komeni jabetzea. Gertakizun txar guztien errua Ezker Abertzalearen lepo usten jarraitzen du eta García Andrea bukatu zaizkizuia aitzakiak. Azkenik, porrot egin duen eredua eta bere ustelkeriak estaltzen jarraitzen duen gobernu ilun bat ikusi genuen berriz ere. Igeraute eta kanen kasuak agiduetaniko. Goazen bat, banan-banan, 3 elementu hauek aztertzera. Ekonomiaren kudeaketaren ezintasuna eta bakardadeari dagokionez, esan, Barcinak proposatutako neurri eta murrizketa ekonomikoen aurrean legebiltzarreko gehiengoak erakutsitako sintoniak bere politika ekonomikoaren porrota begiristaratzen duela. Langabezi maila dramatikoek ere porrotori praktikan baieztatzen dutelarik. Egindako kaltea onartu eta neurri konpontzaileak hartu beharrean errezeta berdinekin datorkigu 2013ko aurkeztutako aurrekontuekin. Murrizketak zerbitzu publikoetan eta azpiegitura erraldoi zeintzugabeen lehentasuna finkatuz. AHT eta Nafarroako kanala kasu. Horrela jarraitzen duten bitartean ez dute ez atxikimendurik jasoko. UPNek gutxiengotik aurkeztu dituen aurrekontuak legebiltzarreko gehiengoaren ezetza jasotzera kondenatzen dituzten. PSN-ko bozeramaileek ere beraien aurrekontu proiektuaren antitesia direla dio. Egoera honen aurrean, hauteskundea deitzea ezinbestekoa dela iruditzen zaigu. Normalizazio politikorako prozesuaren atalean berriz, gustatu edo ez, hainbeste etekin politiko atera diozuen bazterkeria garaiak bukatu dira. Nafar jendarteak bazterkeriak gainditu eta etorkizunera arduraz begiratzea eskatzen dugu. Gatazkaren ondorioak denon artean gainditzeko. Legebiltzarrean jada onartutako erresoluzio batean ongi isladatzen den bezala, normalizazio politikoa, bake prozesua, elkarbizitza eta pertsona guztion eskubideen defentsan konprometitzeko garaiak dira. Zeregina bikoitza da. Gatazkaren ondorioen kudeaketarekin batera, korapiloetara sartzeko garaia iritsi da. 30 urteren ondoren heltzea hautsi egin da eta orain berrosatu egin behar dugu. Beraz, Nafarroak izan behar duen estatusa eta behar duen lurralde harremanen inguruko eztabaida pilpilean eta mahai gainean dago. Kudeaketa ilun eta ustelkeriaren inguruan zer esan, legebiltzarreko gehiengoan laugarren resoluzioak dioen bezala, considera absolutamente irresponsable la actuación de la señora Barcina al frente de un gobierno que se constata ineficaz, roto y en minoría baderitzo, ezinezkoa da ilunpean gobernatzen jarraitzeko asmo izatea. Hori gutxi balitz, aste horretan bertan, Legerote Kontseilari ohiaren trikimailu berri izan dugu. Zikinkeria hauetan zuen implikazioa jakinda, zergaitik izendatu zuen Barcinak Kontseilari eta informazioa isildu, zein arrazoik bultzatu eta desmantelatu dute kana, zein da Caja de los de Navarraren inguruan proposatu diren ikerketak galerazteko arrazoia, Nafar jendarteak ekonomia kudeatzeko tresna garrantzitsu bat galdu du Caja de los de Navarraren aferarekin. Bidean, 1.000 milioi euro galdu ditu balore kontablean, eta hori jakin dugu gainera, bere direktiboek irregulartasunak egin dituztela baimen isilerekin. Ezinbestean, beharrezkoa da Caja de los de Navarraren kudeaketa eta ondoren etorri den desagertze prozesuaren ikerketa sakon bat. Bukatzeko, zer esan nahi dugu labur-labur. UPNren porrota agerian gelditu dela,
eta gehiengo berriak osatzeko garaian sartu garela, modelu aldaketa bat emateko. Horretarako, oposizio guztiaren artean elkarrizketa eta herri mobilizazioa ezinbestekoak dira. Ezker Abertzalearentzat hortan egiten du apustu.